Egunon, Asier. Egunon. Asier Aranbarri, Eusko Jaurlaritzako zuzendaria eta 2030 agendaren, arduraduna, Eskola Autonomi Elkargoan. Lehendabiziko galdera, Asier. 2020 eta, Nazio Batuen ODS horiek, zer dira, helburua dira edo gaur egun ez dakit, hainbat estaduk oso, politikoki, erderaz izaten den bezala oso korrektu izateko erabiltzen diren legeak bezala dira. Nik uste helburu ona diela, 2015 urtean kokatu behar gehan, orduan munduko estatu nagusienak hartu zuten erabaki hori eta helburu onak dira, bere hortan. Baina badaukate garrizkoa baita ere, politikoki zuzena da papel busti bihurtzeko, ez? Eta garrizko hori hortxe dago. Baina nik uste edozein kasutan helburu ona diela. Ni beti konparatzen ditut garapen jasangarriko helburuak 1948an onartu zen giza eskubideen deklarazioarekin. Haiek ere helburu onak ziren, eta gero giza eskubideak herri askotan suntsitzen jarraitu dute, baina helburu bezala ona dira. Eta nik uste garapen jasangarriko helburuak markatzen digutela ibilbide egoki bat, mundu hobeago baterako. Bereziki 3 alderdi landuz, batetik ingurumen alderdia, belaunaldi arteko alderdia, eta gero esango genduke herri garatu eta ez garatuen arteko harremana. Eta kontratu sozial berri bat proposatzen dute, eta danon mundu berri bat eraikitzeko aukera bat ematen digute. Kontua zer da, guzti hori egin berdela, eta guzti hori egiteko proiektu zehatza behar direla. Eta 2030 agendak hor dauzka, nire ez da zailtasun nagusiak. Horregaitik estatuen esku bakarrik izin dautzi, estatu ez gain horren bergea entidade regionalak, herriak, hiriak eta bereziki gizartea. Bilatu behar dena da gizartearen implikazioa, gizarte antolatua eta antolatua ez denaren implikazioa. Eta hori gobernantza modu berrien bitartez lortzen da, eta gobernantza modu berririk gabe agendak ez dauka. Eskerrik asko, Asier.